Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur bildozkia kalabazarekin prestatu behar dugu. Neguko eta udazkeneko elikagai batekin plater berezi bat prestatu behar dugu. Emaitza horrela den. Landa paisaia hein handi batean berezko nekazaritza jardueraren lurraldea adierazpena da. Nekazaritzako edozein aldaketak eragina izan dezake paisaian. Gaur prestatu behar dugu bildozkia kalabazarekin. Hortarako beharko dugu kalabaza egozia edo labien egina, gero bildozki aragie xeatua, tipule, eta gero intxaurrak, arroltzea, zukre beltza, gatza, gazna, komino barkatu eta kanela, eta olio pixka bat. Orden, lehenik hartuko dugu kalabaza, eta honi egituko dugu kanela pixko bat, eta komino pixka bat. Olio pixka bat ere bai. Eta egin duguna da pixka bat. Kalabaza sasoian gaude, orden behar dugu aprobetxatu. Produktu hau vitamina askoko barazkia da. Eta manera unitzetan testatzen aldena. Orain, hartuko dugu tipul bat, eta laurden bat erabiliko dugu. Tipuna da xeatu, gorritu zuen. Jarriko dugu zuen, olio pixka batekin. Eta orain ja zuen. Arabia behituko dugu. Bildozkia da xeatua.
azukre beltza kollarada txiki bat. Intxaurra eskiatuak ere bai. Latza. Gure kalabaza purea fritoia da dela. Salsa pizka bat. Hau ja, prest dago, atrako dugu ja, eta orantxe bukatuko dugu platera labean. Mentxe dugu, remezkla, ja egina, zerriko dugu. Horrela, orain gazna trantxa batzuri jarriko dugu, gainetik, ardi gazna, gabili behar dugu. Martze bat igual. Gainetik bota behar dugu gure purea. Atza pixka bat dugu dugu. Eta arrantze gorringo bat ere jarriko dugu. Hautxita. Bertze arrantze bat erabili beharko dugu. Eta hoxe, labean, 180 gradutan, 5 minutokokin nahikoa izango da, bai? Horren. Esneko bildoskiaren 100 gramok 18 gramo proteina du. Dietako proteina nahita nahiezkoa da gorputz hazkundeari lotuak dauden proteinak handitzeko.
Mentxe dugu bildoskia kalabazarekin. Ikusten duzu ze plater itxurosoa, ez dela, eta gozoa gainera. Egin dugu 18. mendeko plater bat ekarri gure denboretara, eta toke moderno batekin, hauxe dugu gaurkoa. Bildoskia kalabazarekin, osagaiak. 100 gramo esneko bildoskia xeatu. 25 gramo intxaur xeatu. Tipula baten laurdena. Kollara txokada laurden bat azukre beltz. Olioa, gatza. 50 gramo gasna ardi behiena. Arrautza gorringo bat. Purea egiteko 200 gramo kalabaza, olioa, gatza, kollara txokada laurden bat kanela eotua. Kollara txokada laurden bat komino eotua.